Iruzurrak gezurretik asko duela ikusi dugu, eta horri aurre egiteko zientziak lan asko egin dezakeela. Gaur horren adibide pare bat ezagutuko ditugu. Lehena, Euskal Herriko Unibertsitateko analisirako Arabako Zerbitzu Zentralarena. Industria enologikoa ardatzen duen ikerketa bat hasi dute. Gero eta merkatu lehiakorragoa eta zorrotzagoa da ardoarena. Eta upeltegiak kalitatezko ardoak ekoizten buru belarri dabiltza. Industria gora doan neurrian, iruzur enologikoak ere gora egin du. Kalitate oneneko ardo botilen prezio altuak horiek faltsutzeko tentazioa ekarri du. Zaila da kasu horietan jatorrizko ardoa eta faltsua bereiztea. Batipat, ardo botila iriki gabe. Ardo botilaren lepoko espazioan adibidez, ardoa eta kortxoaren artean gelditzen den espazio horretan gasak metatzen dira, eta ireki bitartean oreka kimikoan daude. Ikerketa honen helburua da zati horretara iristea ardoa kaltetu gabe. Tresna berri bat egin dugu, gas hori hartzeko eta analizatzeko, baina botila ireki gabe. Azkenean, ardo batzuk oso garestiak direlako, batez ere, ardo kriantzetan edo ardo erreserba edo gran reserbetan. Iruda inprimagailuaren bitartez sortutako orratz edo xiringa fin eta berezi bat darabilte informazio guzti hau lortzeko. Behin orratza botila sartuta, kortxoaren eta ardoaren artean dagoen gasa hartu behar dugu orratza berezi batekin. Ondoren, gasen kromatografia masa espektrometria deritzon neurtze teknika erabilita, botilako lepoan zer konposatu lurrunkor dauden zehazten dute. Ikerketaren emaitzei esker, ardoak sailkatu ahalko lirateke eta jakina iruzur batzuk antzeman. Ikerketaren emaitzak etorkizunean edozein ardo motaren kalitatea baieztatzeko aukera ematea espero dute. Eraikinetik atera gabe, ardoaren kalitatea aztertzen duen beste laborategi batera goaz. Euskal Herriko Unibertsitateko zentzumen analisiaren laborategira. Iñaki, xiringarena ikusi dugu, ez egitzuek egiten duzunarekin zer ikusirik duen edo xiringar lanak induko dizuen? Printzipioz ez, hori da analisi mota bat eta hemen egiten duguna da beste analisi mota bat. Hemen behiratzen dugu zein diren ardoaren ezaugarriak, kasu honetan, eta kontrolatzen dugu kalitatea, kalitate sentsoriala. Analisi sentsorialak egiten dituzue beraz, ez da? Bai, hori da. Hemen sentsumenen bidez analizatzen ditugu laginak, ardo laginak, eta hemen gure makina horrela esateko dira panelistak edo dastatzaileak. Laseu laborategia esaterako, aitzindaria da Espainiar estatuan ardoaren zentzumen kalitatea ebaluatzeko metodoen garapenean. Ez hori bakarrik, txakolinarekin ere lan egiten dute, eta euren metodologia ENAK edo akreditaziorako entitate nazionalak onartua du. Besteak beste, Euskal Herriko txakolin jatorri izendapenean sartzeko irizpideak betetzen dituzten edo ez ebaluatzen dute laborategi honetan. Eta horretan harrapatu ditugu. Beno, Monika, baxuago hitz egingo dugu ate honen atzean dauden adituek kontzentrazioa behar dute eta. Hauek adituak dira dagoeneko, eta kanpaina hasi aurretik txakolinak izan behar dituen ezaugarri sentsorialak gogorarazteko entrenamendua eta azterketa egiten dugu. Jatorrizko deiturako txakolinak nolakoa izan behar duen, ez da? Hori da. Zentzumenak subjektiboak ere izan daitezke, ez da? Subjektibitatea gutxitzeko, ahalik eta gehien gutxitzeko egin dugun izan da, definitzea asko zein ezaugarri izan behar duen ardoak, kasu honetan, txakolinak, eta orduan dastatzaileek egiten dutena da metodologia bat jarraitzea eta apuntatzen dutena da zein usain edo zapore ezaugarriak agertzen diren, zein intentsitateekin.
Analisi sentsorial hauetarako metodologiak produktuaren ezaugarriak aurrez definitzen ditu eta erreferentziazko baloreak sortu. Dastatzaileak erreferentzia horiek ikasi eta bereganatu behar ditu eta horren arabera baloratu produktua. Ez da iritzi kontua, ez da? Ez da gustatzen zait ez, entrenatutako adituak zerate. Hori da, guk zaintzen dugu eta badaude parametro batzuk eta aroma hori ateratzen bada, jartzen diogu X bat eta gero hor uzten dugu fitxa. Adecuado y luego la fruta blanca y relación adecuados, fruto tropical y la... Bueno, zuek adituak zarete, baina entrenatu egin duzu, ez da? Ezi egin zaituzte. Hemen etorri ginenean, egin genituen uste dut 10 edo 12 sesio, ea ondo egiten genuen, ala ez, bera jartzen ziguten aroma batzuk, zenbakiekin, jarri behar ziren ekizak behar ziren lekuan, edo defekto batzuk. Osea, egon gara ia 6 hilabeten hemen etortzen, probatzeko ondo egiten dugula. 3, 4. 3 en intensidad, 4 en complejidad. Atributos. Espacio adecuado y luego fruta blanca. Erakustaldi txiki bat egingo dugu, ezta? Paneleko kidek egiten dutena pixkat agerian jartzeko. Bale, bueno, zerbituko dugu ardoa kopa beltzean. Ja, kolore ikusten baduzu ja ideia badaukazu ardoari buruz probatu baino lehen. Orduan, baldintzatze hori ekiditeko erabiltzen ditugu beti kopa beltzak. Ebaluatzen dugu usain intentsitatea. Eta horretarako daukagu referentzia bat. Hau da, daukagu produktu bat gu prestatu duguna daukala ertaineko intentsitatea. Orduan, horrekin entrenatzen da panela, eta gero panela hori dauka ja bere buruan... Konparaketa egiteko parametro horrekin. Gero, bigarren pausua da usain konplexutasuna. Horretarako egin behar dena da mugitu kopa, eta orduan ja sustantzia lurrunkorrak ateratzen dira, eta orduan orain ja fijatuko gara zein usain zehatz agertzen diren. Hortaz, paneleko kidek edo partaidek egingo dute, ia erreferentzia horiek agertzen diren edo ez. Hori da, paperean apuntatu. hori da. Entrenatuta daude, zen eta gu prestatu dugu usain deskribatzaile bakoitzerako erreferentzia bat. Zeintzuk dira erreferentziak? Alde batetik, usain eta aroma ezaugarriak daude. Esaterako, fruta heldua, zitrikoa, basoko frutak, eta gero beste erreferentzia set bat dago, ertzetan oinarritua. Zeri deitzen diogu ertzak? Ardoak ez luke izan behar azidotasun gehiegizko mingostasuna. Usaimenarekin ikusi dugun bezala, dastamenak, aromak eta produktuaren gorputzak eta orekak ere euren erreferentziak dituzte. Guzti horiek osatzen dute metodologia. Hau jakinda, datuak jaso eta informazio horrekin zer egiten den ezagutzea bakarrik falta da. Orduan haiek ebaluatzen dituzte ardoak, gu jasotzen ditugu puntuazio hori guztiak eta egiten dugu gero tratamendu estatistiko bat eta informazio hori parametro ezberdinetarako, hau da, usainerako, gorputzerako, orekarako, iraunkortasunerako, parametro ezberdinetarako bidaltzen diogu jatorrizko izendapenaren kontseilu arautzaileari. Bai txakolinarena, baina baita gaztarena, Idiazabal gazterena, Arabako Errioxako ardoarena. Hori da. Horietan guztietan egiten duzu hori da, prozedura berdina da. Bidaltzen diogu dizkiegu datuak eta haiek gero barne irizpideen arabera erabakitzen dutea produktu hori ateratzea etiketarekin edo ez. Hau zientzia da. Metodologia, protokolo frogatu bat da, ez da? Bai, noski. Zientifikoa da, objektiboa da eta gainera metodologi daude akreditatuta.